Tarte hau Tolosako udalak babesten du. Atxalde hondenoi, ja Santa Mariko kanpaia jotzen ari dira, ordua dan seinale. Uda ondorengo lehenengo osoko bilkura da hau, Ibai Iriartek ezingo du gaur etorri, beraz beste gainantzeko guztiak hemen gaude, orduan Begoña nahi dezunean hasi egingo gara. Jo, pues, bai, guantxe bai. Aztu egiten zait hilabete batetik bestea, sentitzen dut. Bueno, lehenengo puntua da, ondorengoak eta onartzea, 2018ko uztailaren 26ko ohiko osoko bilkurakoa. Zerbait? Bai? Bueno, orduan, hau batez onartu da? Bale, ados. Bueno, bigarrengo puntua da, Tolosan irabazi asmorik gabeko gazte elkarteen edo elkartu gabeko gazteen ekimenak sustatzeko diru laguntzak emateko ordenantza bereziaren aldaketa, hasierako onespena. Bai, bueno, puntu honek harremana dauka gai zerrendako 12. puntuarekin, gazte informazio programaren barruan, informazio guneak kudeatzeko gaztei eskaintzen zaizkion beka hoiekin, prozedurari dagokion gaia da, ordenantza egokitu egin behar da, beraz proposatzen dena da ordenantzaren aldaketa gauzatzea. Eman behar diren diru laguntza horiek legez eman ahal izateko. Txosten juridikoa banatu da, bertan esaten da berariazko eskumena duela udalak, diru laguntza emateko almena baita ere, gardentasun irizpideak bete behar direla, orduan gaur emango genioke ordenantza aldaketa horri hasierako onespena, informazio publikoan egongo da 30 lan egunetan, eta erreklamazio horiek ez baldin badago behintzat, gero ondorenian behin betiko onartuko da. Norbaitek zerbait? Aldeko botuak, orduan? Aho batez onartu da. Bueno, hirugarrena, itxitako ekitaldiko fakturen onarpena. Hemen gaur goizian juntzaizue zuzenketa bat, beste faktura batzu zeudela eta. Bai, bueno, dakizuten bezala, aurtengo urtean, guztira, 4 faktura dira, faktura hauen datak 2017ko data daukate, bat 2016 urteko bukaerakoa da, orduan hauek aurtengo ekitaldian ordaindu ahal izateko osoko bilkuratik pasa behar izaten dira, ohikoak dira, ez dago aipatzeko ezer berezirik, beraz, inorrek ezer esateko espaldin badu behintzat, bozkatu egingo dugu. Aldeko botuak, aho batez onartu da. Laugarrena, 2018ko diru laguntzen eranskinaren aldaketaren onespena. Puntu honek uste dut harremana daukala 13. puntuan, gaizerrendako 13. puntuan azaltzen den kreditu gehigarrierekin, baina azalpenak Begoña Tolosak emango ditu. Kaixo, hemen alkateak esan duen bezala, puntu hau lotuta dago 13. puntuarekin, kreditu gehigarriarekin, eta hemen eman diten diren kreditu desberdinei lotuta daude diru laguntzarekin, eta horrek dakarrena da eranskina aldatzea. Orduan, eranskina aldatzen da alde batetik, Euskararen aldetik eduki dugulako, Euskara Departamentoaren aldetik eduki izan dugulako 3-4 eskaera, nun hemen egiten duguna da, kanpon Euskara ikasten ari direnentzat ematen ditugun diru laguntzak, eskatzen dutena da 3.000 bat euro gehiago ezartzea, aurreikusita genuenarekin iristen ez dalako. Beste alde batetik dago beste diru lerro bat jarrita dala errotuloak euskeratzeko, agortu inda dagoenez, eta hemen eskatzen zaiguna da beste 2.000 bat euro ezartzea. Beste alde batetik daukaguna da bertsozale elkarteak eta errefortzu ikastetxeetan ematen dugun dirua dala kasu honetan Errekide ikastetxea, Laskoren ikastola eta Horixi ikastetxeari ematen zaion diru laguntza errefortzu ikastetxeetan. Kasu hortan
jartzen dugu edo partida zeo nolabait banatuta bi aurrekontuetan, zeren partidak izatea 18-19 urtekoa, berez partida orain arte itezan azan 18. urtean zati bat eta 19. urtean beste zati bat, eta departamentoaren aldetik ikusten genuen azan egokiagoa zala hitzarmena sinatzen denen, beraiek edukitzea ja partida osoa edo diru edo kreditu osoa aseguratuta, eta aurten horretarako nolabait 18-19 urteko edo ikasturteko partidak egiten duguna da elikatu. Izango zen, kasu honetan, Bertsozale elkartean 28.000 euro bat, gutxi gora bera, eta errefortzua ikastetxeetan 12.700 eta 98. Eta azkeneko aldaketa eman egiten dana da mankomunitateari, hiltegiko mankomunitatea, hemen kasu honetan guk aurreikusita geneukan kopuru bat, nolabait oraindik mankomunitatean onartu gabe zeolako gastua, eta ikusi duguna da guk aurreikusita genuenarekin ez zela iristen, jarri dugu behartzana, eta honek ere baita ere suposatzen duna da anexoa edo neskina aldatzea. Barkatu, dago beste bat, barkatu. Zan, hau gaina batzordean egon gineanen, komentatu genuna zan, zeola baita ere beste eskaera bat kultura departamentotik iritsi zitzaiguna, zan gauza bat edo ekimen bat ikusita edo aurreikusita genuen 2. kapituloa, 4. kapituloa pasazan, eta ogasun batzordea eduki genuenean jarri zan, izan zan gure aldetik akas bat jarri zan dena lehiaketaren edo konpetentzei lehiakorra baten bidez, eta kasu honetan 2.500 euroiek zienak Erasmus Plus proiektua garatzeko eta da monitorei edo begiralei ordaintzeko hau izango zan izenduna. Eta hori dira proposatzen ditugune aldaketak. Zerbait aipatzekorik? Lore, zerbait, ez? Bozketa. Hau batez onartu da. Horan, igual, datozen puntu buruz igual azalpenak, zengo eta aipatu lehenago, ez duten bezala, o lehen dabitza aipamen orokor bat igual ze puntu diren. Ez, pixkat adoste duguna da, 5. puntutik 11. puntura arte dana batea eztabaidatzea edo komentatzea. Orduan aipatuko ditut. 5. puntua da, 2019-rako ordenantza orokorraren zergak eta udal zuzenbide publikoaren bestelako sarrerak kudeatzeko eta biltzeko aldaketen hasierako onarpena. 6. 2019-rako ondasun higiezinen gaineko zergaren ordenantzaren aldaketaren hasierako onarpena. 7. puntua da, 2019-rako trakzio mekanikoko ibilgailuen ordenantzaren aldaketaren hasierako onarpena. 8. 2019-rako hiri izaerako lurren balio gehitzearen ordenantzaren aldaketen hasierako onarpena. 9. 2019-rako zerbitzu publikoak eskaini eta jarduerak burutzeagatik tasaren ordenantzaren aldaketaren hasierako onarpena. 10. 2019-rako jabari publikoaren erabilera pribatiboari eta aprobetxamendu bereziari dagokion tasaren ordenantzaren aldaketaren hasierako onarpena. Eta 11. 2019-ko prezio publikoen aldaketaren hasierako onarpena. Hemen idazkariak esan duen bezarengo genukena izango zen 5. puntutik 11. puntua dena azaldu, eta hemen egiten duguna da proposatu, ogasun batzordean proposatu genituen aldaketak. Kasu honetan, 5. puntuan aipatzen deunen ordenantza orokorrari dagokiona, gure hemen egindako proposamena izango zen 2.000 euroko gorako zorretan ogasuneko informazioa fiskala bakarrik aurkeztea eskatzea persona fizikoi bakarrik. Eta gero hurrengo aldaketa da baita ere aldaketa arruntait esaten da helbideratutako erreziboen data taula eguneratzea, egiten da urtero. 6. puntuan aipatzen danen ondasun higiezinen gaineko karga hiri bezala ezautzen duguna, kasu honetan proposatzen duguna da erreziboa ilotzea Ego Euskal Herriko KPIa, kasu honetan gehatu dana da eta dia erabiltzen ari garena da abuztuko datua iraianen 12an argitaratu zana eta da 2,25koa, baina kasu honetan erreziboaren kuota
edo zerga horren kuota jartzeko, jakin behar duguna da, baita ere etxearen zerga oinarri esaten dena, edo zerga oinarri edo balio katastrala, eta gero guk horri aplikatzea dugu Tolosan daukagun tipoa, eta balio katastrala etortze zaigu Gipuzko Foru Aldunditik eman da. Balio hori ez daukagunez oraindik gure proposamena, gustatuko zitzaigun izango zen onartzea, errezioa igotzea 2,25 eta balio katastrala iristen zaigunen nahingo genukeena izango zen Tolosan aplikatzen dugun tipoa egokitu errezioaren egoera 2,25koa izateko, 2,25koa. Beste alde batetik, atal hontan Iruki Delkartetik iritsi zitzaizkigun bi proposamen, joan den urtean bat ja aprobatu genuen, edo onartu genuen, eta aurten egiten digutena da beste bi proposamen, eta kasu honetan proposatzen dutena da familia ugarietan, obarietan balio katastrala masimo igotzea 100.000-tik 150.000-ra, eta kategori bereziko familia ugarietan jartzea balio masimoa 200.000 eurora. Departamentuaren aldetik pentsatzen dugu onargarria dira, eta proposatzen duguna dira udalbatza honetan onartzea. 7. puntuan aipatzen dugunen trakzio mekanikoko ibilgailuen zerga, hemen gure proposamena, izango zen berriro zergaren ordenantzaren taula igotzea KPI-a 2,25, eta kasu honetan baita ere proposatzen duguna da, gaur egun ordenantzan jarrita daukaguna da 195ko obaria edukiko dutela motor elektrikoaren kotxeak, obaria eskatzen denetatik baja eman arte. Eta proposatzen duguna da mugatzea matrikulazio egunetatik hasita 2 urtez, joan den urten horrela jarri genulako baita ere hidriroaren kasutan. Beste alde batetik, izaerako lurren balio gehitzea plusbalia deitzen duguna, proposatzen genuna zen zerga tipoa baita ere 2,25 igotzea. 9. puntuan, zerbitzu publikoak eskaini eta jarduerak burutzeagatiko tasak hemen ere proposatzen duguna da, tasa guztiak igotzea 2,25 ondakin tasa ezik, proposatzen duguna da, azken urte hauetan onartu dan bezala 1,5koa lortzen dugun pixkanaka eta lortzen nahi da gastuak eta sarrerak parekideak izan dadin eta edo bintzat orekatuagoak izateko. Eta kasu honetan proposatzen duguna baita ere da 2,1 eraskinean dokumento administratiboaren barruan azaltzen da atal hortan jartzea urrengo bi esaldi. Zirkoa jartzeko baimen espedientea tramitatzeagatik, baldin eta berekin ez badakar beste udaltasaren barten sortzapenik. Eta jarriko genukena da, zirkoari kobratzen zaiona diela 286 euro. Hau zergatik proposatzen deu, zeren zirkoa dauka jartzea jabari publiko baten gain, edo jabari publiko ez den batean gain. Guk aurrikusita genukan orain artezan, ordaintzea jabari publiko batean gain aurkitze zanen, eta ez jabari publiko edo espazio publiko baten ez gain jartze zanen, eta honekin egingo zutena izango zen ordainduko hau, baina ez zuten jarri ordaindu behar bestea. 10. puntuan dala jabari publikoaren erabilera pribatiboari eta aprobetxamendu berezari dagokion tasa, hemen ere berriro proposatzen duguna da KPI-ren igoera, 2,25, eta hemen baita ere proposatzen duguna da, zezen plaza okupatzeagatik 100 euro balio simbolikoa jartzea. Eta 11. puntua izango ziela prezio publikoak, hemen ere preziotan proposatzen duguna da igotzea 2,25, eta eranskin bat ezartzea, eta da 3 bat eranskinean zenbat udal zerbitzu prezio publikoan barruan zeuena jartzea salbuetsita egongo ziela, prezio publikoa ordaindu beharrik ez dutenak izango zian. Onura publikotzat jotako fundazio eta elkarteak naiz interes orokorreko helburuak lortu asmo dituzten gainerako entitateak, baldin eta Eusko Jaurlaritzaren edo Tolosako udalaren erroldetan hala ageri badira. Edo ikastetxe publikoek edo hezkuntza itunetara bildutako ikastetxe pribatuenak udal jabariaren erabilera partikularra edo aprobetxamendu berezia egiteagatik baltzuaren xedeari dagokion ekintzaren bat egiteko. Eta bestalde batetik baita ere proposatzen duguna da txuletaren festaren otorduaren barruan jartzea
txuleta festako bazkari eta afarien prezio publikoa ordaindu behar da, eskatutako zerbitzu bakoitzagatik. Prezio publiko horren sortzapena txartela erosten den momentuan bertan gertatzen da. Dagokion zenbateko ez da inondik inora itzuliko. Hau da guk ekartzen duguna departamentutik eta baita ere ogasun batzordean proposatu genuena udalbatza onartzeko. Beste gabe, aitu ginen batzorden komentatzen, da egia da labur bildu KPI-aren igoera dela proposatzen zuena, eta gero beste zenbait aldaketa tekniko urtez urte suertatzeianak. Salbuespen gisa, eta zuk aipatuzun bezala, urtero hondakinak biltzeko tasai dagokion 105% igoera. Iruditzen zaigu eta azkenen gaurkoan ordenantzak onartzen egian hontan udalaren dirusarrerak ordenantza hauen ondorio diala kontutan izanik, arduraz jokatuta noski aldeko bozka emango ieu ordenantza hauei. Aurreko legealdian sistema gora, sistema bera eztabaida mahai gainen jartzen zen eta aurkako bozka ematen zenioten arren gure ustez zentzuik etzeukean gaiaen loturengatik, baina esan dako arduraz jokatzea iruditzen zaigu, ordenantza hauei dirusarreren ondorio baitira aldeko bozka ematea, eta bide batez, jake gaiare atera deten, nezakit, bentsatzet urrengo ingurumen batzordean edo, hondakin bilketako sistemaren inguruko informazioa eta egoeraren berri izango duela, ze aspaldian gaia bentsat informazio gabe gaude eta. Orduan, pilaia junda ez, hoen bai. Orduan puntu guztiak batera bozkatuko dituzue, bozketa soil batean. Ados, nik eta adostasun hori agerian gelditu behar da. Orduan, aldeko botoak. Orduan, 5. puntutik 11. puntura arte biak barne, aho batez, onartu dira. 12. puntua, 5/2018 lege ingiraren altxaketaren onarpena. Lehen aipatu duten bezala, puntu honek harremana dauka gai zerrendako 2. puntuan onartu dugun ordenantza aldaketarekin. Legezkotasun kontrolaren ikuspegitik egindako ingira da, prozedurari dagokio, referentzia egiten dio, lehen aipatu duten bezala, gazte informazio programaren barruan informazio antenai dagokiona. Programa honen helburua da gazteentzat interesgarria izan daiteken informazioa zabaltzea. Iraupena ikasturtea da, hau da 2017 urteko irailetik 2018 urteko ekainera bitartera dijoana. Aurrekontua 3.200 eurotakoa da. Tramitatu da 2017-18 ikasturte hau ohiko eran, hau da, 2. kapituluan jasota zegoen, eta ohartarazpenak markatzen du, 4. kapituluan jasota egon behar dula, ez delako kontratu bat, baizik eta diru laguntza edo beka badalako. Eta 2017 urtean ez zegoen krediturik habilitatuta, beti habilitatzen zalako ikasturte amaiera aldean, hau da 2. urte natural horretan, ez? Zuzentzeko neurriak hartu dira beraz ordenantzaren aldaketa horrekin. Modu guztietara 2017 eta 2018 ekitaldi horretan egindako lana teknikariaren txostenaren bidez egikaritu da, hau da informazioa eman da, eta gainera onuradunak bete dituzte bere baldintzak. Berez, orduan, lege ingiraren altxaketa honekin proposatzen dena da ordainketa egin ahal izatea. Cristian, bai? Arratzaldeon, nik gauza bat bakarrik komentatu, hau puntu zaila izan da erakteko eta dostasuna lortzeko, eta ni bai eskartu nahiko nukela
danok egin deguna alegina puntu hau ondorio on batera eramatea eta desblokeatzea iristea. Eta iruditzen zaigu lortu den adostasun horretan guztien kezkak eta guztien ikuspegiak islatzen diela, eta, marka lezakela bide bat antzeko gaiak sortzen direnean, eta solitezke desblokatzeko. Aldeko botuak, aho batez onartu da. 13. puntua, 1768, 2018koa, 11/2018 kreditu gehigarria. Eta 1769/2018 dekretuak izango dira horiek pentsatzen dut, 12/2018 kreditu transferentzia dekretuen jakinerazpena. Bueno, hemengo datu batzuk leheno aipatu izan ditut anexoa aldatu indeunen, diru laguntzaren anexoa neskit aldatu deunen, eta orduan hemen kasu honetan 11. kreditu aldaketa da gehigarri modalitatekoa, eta kasu honetan hemen erabili duguna izan dira 73.804 euro. Kasu honetan bere emanaketa hurrengoa da. Erabili dira, edo eduki dugun eskaera ingurumen aldetik, landa eremuko bideen desbroze batzuk egiteko, eta horretarako 24.200 euro jarri ditugu. Brigadako baita ere material batzuk materiala erosi da bere lanerako, eta 2.110 euro eskatu dizkigute. Leheno adibidez aipatu izan dudan bezala, kanpoan euskara ikasten ari direnentzat egokitu ditugu beste 3.000 euro, errotuloak euskara ikasteko, errotuloak euskaratzeko 2.000 euro. Alde batetik gero baita ere leheno aipatu izan dudan bezala itegiko mankomunitateari ekarpena guk aurre ikusita genuenarekin ezan iristek, eta beste 1.396 euro jarri behar izan dira. Eta gero, berriro, bertsozale elkarteak eta errefortzu ikastetxeak leheno izan dituguna, berriro izango ziren alde batetik 28.300 euro, eta errefortzu ikastetxeetan 12.798 euro. Hauek izango ziren 11. kreditu aldaketa gehigarri modalitatekoa. Eta kasu honetan 12. kreditu aldaketa izango zen transferentzizkoa, hemen jaso genuen eskaera bat Gaztedi departamentotik, Erasmus Plus proiektua aurreikusita zeolako 2. kapituloan, eta asko zobetu ikusezan kokatuta 4. kapituloa. Eta horretarako intzana zen 2. kapitulotik 4. kapitulora 2.500 euro horiek leheno aipatezan ditugunak ere. Jakinarazpena da berez ez? Bai, ez da bozkatu beharrez, bale. Gero, 14. alkatetzako dekretu hauen berri ematea 2018ko uztailaren batetik abuztuaren 31. 2018 1.349, 2018 1.654. Gero, baita beste puntu bat da berri ematea, EH Bildu taldearen izendapen hauen berri ematea. Batzorde informatiboetako ordezkarien izendapena, berrantolaketa, eta hoien ordezkoak baita ere, da berri ematea besterik ez. Eta gero, 16. galderak eta eskaerak. Gabon guztioi, nik esain nuke, Eukene Larrarte txirrindulari Tolosarrari zoriondu nahi diot. Eukenek Valentzian izandako Espainiako pistako txirrindularitza txapelketan 4 domina lortu ditu, 3 urre eta zilarrezko bat, eta nire partetik, eta uste denon partetik, zorionak Eukene eta segi horrela, oraina eta etorkizuna zureak direla eta. Ni esker. Badauzkat gai pare bat. Hasi da euskaltzen diren urrenaren ospakizuna, datorren astean Arantzazun kongresoarekin hasiko dira. Euskal Baturak 50 urte bete ditu arte ofizialki jaiotza data jarri zitzaionetik, eta nire utzen zaitu udalbatza honek jatzi barko liokela euskaltzen diari zorionak ematen, 100 urte betetzeatik,
eta eskertuz euskeraren normalizazioen arte 100 urte hauetan egin du nala, eta espero dezagula etorkizunean horrela jarraitzea. Eta bestetik ere iruditzen zaigu Tolosako udala proposatu beharko diokela euskaltzaindiari, hilero egiten duen horietako bilera bat datorren urtean Tolosan izan dadin, izan ere badago nahikoa arrazoi euskaltzaindian Tolosan bilera atiteko, euskararen inguruan Tolosak izan duen tradiziotik eta nolabait baita herri honen leloa Tolosa euskararen hiria izanik, eta izan liteke ospakizun horietako bat, ohizko horietako bilera bat euskal egiten duena hemen Tolosan egitea, igual izan liteke pleno areto honetan bertan. Bueno, ja urte honen bigarren 6 hilabeten sartu gehan hontan, jakin nahi genuen kabiaren egoera nola da hon, Jurramendi kabian integratzearen egoera nola da hon. Azkenengo juntan etzan bestelako ez erraipatu, baina adierazi digutenagatik zenbait personal aldaketa eman dia, azaldu zaigunagatik nola baita zuzendari eginkizunak burutzen, lehen gizarte langile zeona, gero gizarte langile eta koordinatzaile zeona, eta oain badirudi zuzendari gizarte langile eta koordinatzaile lana burutze ditu, horrek suposatzeunakin. Ez dakiten egoera zein dan, hoixe da galdetu nahi nizuena. Momentuz, orain, badakizute, batzar nagusietan onartu zen egutegian arabera, kabiara Jurramendi pasako litzakela urte amaieran. Momentu honetan, udal barruan kabiaren traspaso hori egoki egin ahal izateko, gaude bilerak egiten Muñoa Fundazioarekin, segregazioa egin behar dalako ondarea pixkat transmititzeko kabiara, gero beraiek zerbitzuak kudeatu ahal izateko. Langilegoari dagokionez ez dira bilera gehiago egon gai konkretu horrekin, bai kabiak daukala bere antolaketa eta egia da gerentea, kasu honetan, edo gerentea edo zuzendaria, Jurramendiko zuzendaria fisikoki Jurramendin egon beharrean, planteatzen dutela, hori beste egoitza guztietan arrela izaten da Donostin egotea eta antolaketa nolabait aldatuko litzekela, ez? Bilera hori, lehen eta hitzarmen zirriborroa jarri zutenen mahai gainean nolabaiteko aipamen bat egin zuten, juntan pasaken duen dokumentu horretan, hortik haratago ez dugu aurreratu. Modu guztietara, aurrerapenak egiten joaten diren heinean jungo gera juntan komentatzen. Bale, nik uste nahiko aurrerapen izan daitekela ja zuzendaria fisikoki ere muitzea, ze funtzionamendu aldetik zuzendari funtzioak momentu honetan badirudi beste batek hartu ditula. Hola funtzionatzen nahi dia egunerako tasunean, bai, bakizu bai, alare berdintzait, orduan, esan nahi dut, SOT-ak figura hori zenek betetze ditu funtzio horiek. Lan eginkizunak orduan zeinek egiten ditu. Ez barkatu lore. Egoteak, eta... Segi. Ez, azkenen egoteak eraberen administrariai ere proposatu omentzaile leku aldaketa horiek, nik uste nahiko mugimendu garrantzitsu diala azkenen antolaketan eragiten dutenak, bai personal batzorde baten Jurramendin edo juntan aipatzekoak. Bai, eta horregatik gauzatu aurretik pasako dira personal batzordetik edo juntatik, ze oraindik ez dira gauzatu. Ez dira gauzatu. Zuzendaria dago hemen, Jurramendin, orain arte bezala. Okerrezan nago, kaineko osoko bilkuaren izango zen, autobusiri busaren eztabaidaren kontu gara, planteatu genuen komenigarria izan zitekeela udalak autobusaren kudeaketa zuzena hartzari buruzko txosten bat egitea. Eta memoria flakoa ez badaukat erantzun zitzaigun,
bai, udal mediokin egingo zela eta iraila bezalako data bat ere plantatu zen garai hortan. Irailak gaur hogeita bost egiten ditu eta jakin nahiko genuke zertan dagoen udal gobernuak ekaineko plenoan hartutako konpromisua. Konpromisoa mantentzen dugu, baina ez du denborarik eman. Osea, oraindik txostena ez dago eginda. Dagoenean ekarriko dugu. Eperik horrek usten altzaio, txosten hori, ez dakit zenbat hilabete falta dira, baina urte bete baino gutxiago lehiaketa berri bat ateratzeko, Europara ja bialita dago dokumentazioa, eta ez edozein erabaki hartu aurretik atzera bueltarik izango ez duen edozein erabaki hartu horretik bai komeniko litzatekeela elementuak izatea mai gainean erabaki hori hartzeko, eta gehiagik luzatzen balin bada, igual lehiaketaren zezenak harapatu ingo ditu. Ez dakit, galdera horri erantzuteko moduan gauden, Begoña eta Ainoa, zuek esan beharko dezute. Ni momentu honetan ez naiz gai esateko, esan egitena da, daudela gai potolo batzuk mai gainean, horiek despejatzen ditugunean, orduan akaso kera izango dugu, baina, claro, esan egitena da, enplegu planaia bukatzen ari gea, eta bueno, esan egiten gai potolo horiek despejatzen direnean, nik momentu honetan begiratu beharko nuke, ez naiz gai hementxe esateko zerrez. Modu guztietara, nik esan dezakedana da, ez degula txosten hori egin gabe utziko, gero atzera bueltarik ez dauen erabakirik hartzeko punturaino iritsi arte, ezta? Hori bai esan dezaketzen. Ados horrek data konpromiso bat eskatuko luke igual, eta pentsatzea kaso kanpoko baten batik txosten hori eskatzearen aukera. Konforme. Txaldeon. Ni nator galdera batekin, bai, komertzio, turismo eta feritan inuna, eta baita gaztedia, kultura eta festetako batzorretan indakoa, eta, emandako erantzunak etziguten bate asetu. Hau dator, udalak antolatzaitun zerkausien ematen diren bazkarik edo halako gauzetan, azken aldi honetan, hasi festak eta kulturak antolatzen musikerriatikan, eta gero azkenekoa Garagardo festan, udalak bere dituan komuna jarri beharren, jartzen ari dira beste komun klase bat. Eta komunak ez dute ematen zerbitzua, udalak die komun txiki batzuk, ez argi, eta ez zerreztuenak, eta ez du ematen udalak ditun komunan zerbitzu gainea. Eta, nik aldetu nuen, eta gainetiken, kostea handigoa da. Zerretik udalanak, gurek dia, kostoa daukate, ekarri eman, eta, instalazio txiki bat itea, eta, zerbeza, Garagardo azokan, lau jarri zien, eta kostoa gainetiken handigoa zen. Orduan, nire galdera zen, nire galdera izan zen, zergatikan orain, aldatu zanez, udaleko komuna jarri beharren hoik, eta berantzunak etzian oso ez batez, batzorde baten ez besten, batzian izan oso garbik, eta gainetikan jute ginean saltoka pixkat, eta irisgarritasunare tarten sartu genuen, baina, irisgarritasunagatik baldin, gero zuek azkeneko hartutako komunak ez baldin baitu ebitatzen irisgarritasunare, hoi ezin du izan. Orduan horregatik nire galdera. Eta gainetikan erantzun antartene bai, erabakia udal langile baten gaine botazan, momentu jakin baten, eta, ez dakit, erantzunak izan zian denbora guztien, orduan, nahiko luke, jake batzordetan etzaiten erantzun, nahi etzaiten irutu erantzun zaidanik, pleno aldakarkit gaia. Komuna horiek ez jartzearen arrazoi bakarra da, ez daudela homologatuta. Hori da. Eta bide batez, aprobetxatzen eta komuna zari geana eta ere horretan, uste dut bi arrazpen dela kulturetxean, komun berriaren obra. Ezpanago oker. Besterik?
Bai, ez dakit homologatuna, zuntzuk baldi zu ez daudela homologatuta, ez di ongo. Baina hemen daukegu arazo bat zergatikan, homologatu ez baldin badaude, homologatu inbarko ja. Zergatikan, kulturetxen nik ez dakize komunak ingo ja, baina beste komun bat. Eta gara, aigea ematen udaletiken permisoa emateko gauz batzuk, eta gero zerbitzua ez da ematen jende horrentzako. Zergatiken, musikerrian adibidez bazkaltzen, 200 persona, 500 persona baldin maginen, gehi lanen aiziena 500 persona, eta zaten bi komonoitako depositua bertan daukeanak, eta inorrik grazti gehi, eben gauden guztioi, nik uste grazti gehien, gehiagi ez diguen iken komonak. Eta gero, Garagardo festan, dena baki hortiken 5.000 persona pasa, ostegunetik igandea, errez paseia 5.000 persona. Orduan, udalak, permiso ematen baldin mau, olako gauzak iteko, zerbitzuak tamaina hortan izan behar du. Eta ezin da lau komun txikioikin, pareko zerbitzu bat, eman. Zergatik, lan bat gauen ikusi bestik etzen, jendea zeon, gainez jende gehien nahi bila, behin iluntzetiken aurrea, komunetan oitan ez dago ez argirik ez ezarrez, eta jende gehien zeon, kalen pixeiken. Udaleko zian komunak argia zuten, eta beste, homologautu ez daudela, ala izangoa, baina zozin beharkoa. Bueno, homologatuta ez daudela ez nik esaten, hori teknikariak esaten dute hori bai, eta begiratuko da, nik ez naiz gai esateko hori homologagarriak diran edo ez, hori begiratuko dugu. Modu guztietara igor, udalak jartzen dituen komunaz gain, paseoan beste komuna bat dago eta takekoak ere irikitzen dira. Aipatu duten kulturetxe komun hori ez dago bideratuta zerkausian egiten dian ekitalditari, baizik eta zerbitzu publiko orokor batera, hori ere zehaztu. Besteik ez palima dago, amaitutzat emango dugu plenoa. Tarte hau Tolosako udalak babestu du.